Gatoz aurkeztera Euskal Herria Bildu Gipuzkoan kanpainaren ildo nagusiak zeintzuk erabiliko ditugu. Euskal Herria Bilduk soluzioak proposatu nahi ditu krisitik ahalik azkarren ateratzeko. Pairatzen ari garen krisi ekonomiko honek batez ere pertsonak kaltetu egiten du eta dagoeneko esan dugunez Euskal Herria Bilduren ardatza pertsona da, ari begira, ari gara gure proposamena arilkatzen, eta gure aurreneko helburua da enplegua sortzea eta lana banatzea. Argi geratu behar bada krisi honetan, erantzuleak badirela, eta krisi sakona dela, egun batetik bestera konponduk ez dena, baina leginak eta boste egingo ditugu guk, gehien sufritzen duten hoiei laguntzeko. Hori da Euskal Herria Bilduren erronka alor honi dagokionez. Gipuzkoan, nolabait, aldaketa abian dago. Abian dago Foru Aldundiaren eskutik, zerga politika aldatzen ari da, gure uste zerga politikaren aldaketa modu bada, ez bakarra, baina modu bada krisiari aurre egiteko. Gehien daukatenek gehiago jar dezaten soluzio mota bada, ez osorik berriz ere esaten dut, baina bada soluzio bide bat, baliabiderik dagoela, agian ez garai batean bezain beste, baina baliabiderik badago, baliabide horiek ahalik eta ondoen erabili behar ditugu, eta batez ere aintzat hartu okerren dauden horiek baliabide horiekin laguntzeko. Gure ustez konponbidea sufritzen ari garen krisi honetarako konponbidea ez da etorriko betiko errezetekin. Betiko errezetak bestea beste krisiaren sorburuan daudelako. Aldaketa behar dugu. Ezin daiteken diru publikoa xautu. Ezin daiteken espekulazioetan, azpiegitura erraldoietan, une honetan, dauzkagun baliabide apurrak xautu. Proposatzen dugun diru publikoari dagokionez, gure ehun produktiboa, Gipuzkoan daukagun sare produktiboa, eusteko, sustatzeko eta berritzeko. Ikerkuntzan eta berrikuntzan alegin berezia egitea, energia berriztagarrietan inbertitzea. Alegia, balio erantzi handia dauzkaten elementu horiek sustatzea, kalitateko enplegua sortzeko. Hori da, Gipuzkoarrei helarazi nahi diegun mezua. Beste ardatz bat guretzat, funtsezkoa da berdintasuna. Berdintasuna, aukera berdintasuna sustatu nahi dugu. Emakumea alduntzea, poderamiento planteatu egiten dugu. Aukera berdinak izan ditzan gizonekiko, gazteentzako aukera berdintasuna sustatzea. Gure artean dauden etorkinak aukera berdintasuna izan dezaten, langabetuei bere egoera zailean aukeran berdintasunak lan merkatura ahalik eta azkarren buelta daitezen, pobrezia egoera daudenentzat behar duten arreta bizi maila minimoari eus diezaioten. Azken buru, Euskal Herria Bildurentzat ez dago inor soberan. Pertsona ororen beharra daukagu krisi honetatik ateatzeko. Eta erakunde publikoek mezu argi bidali behar diete sufritzen ari diren hoiei. Ez daudela bakarrik.
hizkuntzaren normalizazioari dagokionez aleginak eta bost egingo du. Ari gara Gipuzkoan erakusten posible dela eskubide linguistiko guztiak errespetatzea eta aldi berean euskara hizkuntza eguneratua lanerako hizkuntza, komunikaziorako hizkuntza eta zerbitzuerako hizkuntza izatea. Une honetan euskera bera da hizkuntza gutxitua eta euskera bera da asimetria sufritzen duena eta horri buelta emateko konpromisoa adierazi nahi dugu. Gure herria sufritzen duen gatazka politikoari dagokionez, herriz herri gure konpromisoa adieraziko dugu gatazka hori konpontzeko. Gure konpromisoa da zauriak ahalik eta ondoen istea. Eta eginkizun horretan, Euskal Herriaren eskubide nazionalak aitortzeko garaia dela uste dugu. Euskal Herria Bilduren ustez, burujabetasuna behar dugu gatazka konpontzeko. Eta burujabetasuna behar dugu, lehen aipatu dugu ongi izatea izateko eta okem ekonomia hobetzeko bidean jartzeko. Erabakiak hemen hartu ahal izatea behar beharrezkoa da. Guretzat burujabetasuna soluzioa da. Ez arazoa, soluzioa. Bukatzeko Gipuzkoako Euskal Herria Bilduren hautagaien aldetik konpromisoa adierazi nahi dugu esan eta egin egiten dugula eta ez gara joango herri-herri auzo-auzo eslogan elektoral utxegin, jende aurrean agertu nahi dugu konpromiso bat Gipuzkoako pertsona guztiekin. Deialdia zabaldu nahi dugu, eraberean, datorren larun batea, urriak sei, arratsaldeko bosta erdietan, Donostiako Atano hirugarren frontoian, egingo dela herrialdeko ekitaldirik nagusia.